Denok dakigu moduan, ari gera pixkat turismoren arlotik Ereagako hondartzaren esparro zabalau pixkat bultzatzen, dinamizatzen. Arle horretatik ez du astu behar, Ereagako esparro horretan, orain zabalduko direla proposamen, ostalaritzaren esparro eta proposamen berri eta interesanti ugari, Tamaizeko jatetzea, Igeritzeko hotel berria, laola eta bar, gogoratu behar ere, kruzeroentzako ere kaia berria zabaldu egingo dela portu autonomoen aldetik. Eta gu gure kirolportu honetan ikusten genuen nola azken hamarkada horretan ari dira zabaltzen zerbitzu berriak turismoaren aldetik, pasajeroak txangoak egiteko eta bar, Bilbotik etxorak, etxotik Bilbora, eta ikusten genuen ez genuzkala infrastruktura egokiak nolabait zerbitzu hori erantzun egoki bat emateko helburuan. Eta alde horretatik egokia ikusi dugu infrastruktura berri bat egitea hemen, hain zuzen ere zerbitzuko pantalan berri bat, bazken batean eskursio horiek sustatzeko eta Getxo eta Bilboren arteko konexioa ere indartzeko azken batean. Beraz, turismoaren aldetik ari gera esparro honetan ere gure herria bultzatzen, dinamizatzen, jakin badakigulako turismoak badaukala bidea Getxon.